2050 urtera begira euskararen egoeraren aurreikuspena egin berri du euskararen erakunde publikoa, KODAP agentziarekin batera. Euskararen eragilei aurkeztu eta txostena proposatu diete, datu guztiak oraintxe gure saioan. Arratsaldean eta ongi etorri iparraldearen orenera, euskara beraz gaur aipagai nagusi, lanetik lekora euskarazko afterworkean ere murgilduko gara, ostegunean senperen izango baitira, Endaian ere musikolore festivalaz hitz egingo dizuegu, eta aitzinetik aktualitatea, has gaitezen! Eskuin muturraren kontrako elkarretaratzea egin dute Bart Baionan, Europako bozen emaitzak oraino ahantzi gabe, parte hartzaileen hitzetan. C'est un résultat qui est quand même qui interroge beaucoup dans une terre qui est habituellement une terre de tolérance. Galdera ugari sortzen ditu eskuin muturra ipar Euskal Herrian lehen indarra izateak, normalean tolerantzia muinean izan duen lurralde batean. Europaren kontrako boto bat, Europako hauteskunde batzuetan. Kolpe gogor bat bezala, ezkertiarra izanez, Euskalduna, ikusiz eta eskuin muturrak hainbat boz bildu dituen, eta baita ere ipar Euskal Herrian historikoa da, baina alde txarretik. Eta beraz, bizki bortitza da, eta eraikin nahi dugun gizartearekin ez da posible horako horiko. Eragile guztiek argi dute faxismari kontra egiteko elkarrekin egin beharko dutela. Parisen akordioa lortu dute sozialista, intsumiso, ekologista eta komunistek. Eta gurean ere, ekainaren 30ko hauteskunde legegilei begira jarriak dira alderdiak. Il y a des discussions qui sont en cours. Moi, je pense qu'il y a des accords qui sont tout à fait possibles. Izketak abiatu dira iduriz, eta agian hortik aterako gira akordio zabal batekin bai. 20 egun baino gutxiago falta direnean beraz, fronte popular berria osatzeko asmoa dute ezkerreko eragileek. Bi mila eta 2050 urteari begira, Ipar Euskal Herriko perspektiba soziolinguistikoen gaineko txostenaren berri eman du Euskararen erakunde publikoak. Egungo egoera aztertuta, zonaldeka demografia garapenaren aldaerak, sortze eta heriotzak eta migrazioak kontuan hartuta, adineko Euskaldun zarko purua eta gazteena, oroar egungo Euskalduneina 20%koa mantenduko da 2050 urtean. Ikusten duguna eta jadanik landu ginuena da egoera den bezala egoiten balin bada, egoera demografikoa dela eta edo dinamika demografikoak direla eta Euskararen, Euskaldunen 1%koa berreinan egonen dela mendiko 25 urteetara. Batez ere zahartze edo gizartaren zahartze prozesu batean baikira. Horregatik, hainbat irizpide baliatuta ondorioztatu dute urte horretarako egun dagoen 20%ko Euskaldun kopurua justu mantenduko dela populazioan. Eta bai helduen hezkuntzan bai irakaskuntzan ikasle kopuru igoera esponentzial bat beharko dela kopurua hobetzeko. Horregatik, Euskararen eragilei aurkeztu eta proposatu zaie txostena. Lapurdi aldean, barne aldean baino egoera hobea dela ikusi dute eta etorkizunari begira, Lapurdin evoluzio hobea izateko elementuak daudela ondorioztatu dute, batez ere adineko Euskaldunen faktore horregatik. Barnekaldea eta Lapurdiren arteko ere dinamika bereziak baitira, horrek eragin bat du 2050 urteari begira aurreikusten dugun 1%koen Euskaldunekoari begira. Bi garapen hipotesi landu dituzte 2050erako 26% lortzeko bata eta 30% lortzeko bestea. Eta 26% eta 30%eko hipotesiak landu ditugu. Gero importantea da, kasu guztietan kontuan hartzea norabide orokorrak direla, dinamika orokorrak direla, eta ezin dugula gaur egun xehetasun zehatz batekin egan zenbat Euskaldun izanen diren hemendik 25 urteetara. Aldiz dinamika horiek, dinamika demografikoak, dinamika soziolinguistikoak nahiko egonkorrak dira. Bietan, kopuru horiek lortzeko, bai helduen hezkuntzan, bai irakaskuntzan, ikasle emendatze handiak beharrezkoak izanen dira. Zehazki 26%ra iristeko 27.000 gehiago eta 130.000ra iristeko 40.000 hiztun gehiago. Eta hildo horretan, hizkuntza politika hori azkartzeko aurrekontu igoera oraindik negoziatzen ari direla erran du EEPko presidenteak. Zerbait gertatzen ari da, senpere, aliliniko gugonatxe iguele goikoita. Lanetik lekora ere euskaraz mintza, una hemen zenbait langile eta enpresari euskaltzaleko sortu duten ekimena. Noizean behin olako biltzarrak egiten dituzte, arratsalde ondarean. Balio du, simpleki elgarren berri baitugu, beti sare sozialen bidez, edo izanen dira bilkura zonbaitetan, baina elgarretaratzak beti balio du. Lehenik informalki solas egiten baitugu, eta batzutan lana dela medio, proiektu batzu aipatzen. Hemen bidarten gaude, itxasaldean beraz, eta iduritzen zaiku eskaldun guti galditzen direra hemen, eta beraz bergenuen zinez kostaldean zerbait egin, eta erakusteko ere eskaldun zumaitzu galditzen direra, batez ere hemen, lan ere mu bereziguntan, Izarberian, zen eta Izarbel ura dela goi mailako lanaren ikura? Adibidez gaur bertan aplikazio bat deskargatu dut, Euskal Term adibidez aplikazioa, hori euskaraz nola iztegi hori edukitzeko eta lan munduan aplikatzeko kapazitatearekin, hori adibidez ikasi daiteke hemen. Lanetik lekora euskaraz mintzatzeko parada, orain arte hiru elkarretaratze, Kanbo, Orzaize eta Bidarten. Lehenik jendea ezautzen da eta gero eman dezagun informatika saileko zonbait badira, belaunaldi berria heldu da eta beti laket da eskaintza berrien berri ukaitia. Orokorki ikasten da, gure lan egiteko moldeetaz eta gure artean ere elgarra ezautzen dugu, geroz eta gehiago. Beti jende bera biltzen da, edo? Ez, benetan, eta hori da ere gauza oso aberasgarri bat, adibidez, Ortzaitzen egin genuen ekitaldi horretan urepeleko jendea gontzan, abigorrekoa, eta bar, eta ikusten da, nabaritzen da, badela kostaldeko eta barnealdeko desberdintasun bat, eta jendeari kostagiten zaiola horrelako autobidearen muga pasatzea. Badakigu urtantak bezalakoak garela euskal komunitate txikiak eta beraz gure artean ugarte txipi horiek nola erran handitu behar ditugu elgarretaratu zain zuzen eta erakargarria izeten alda. Lanetik lekora euskaraz mintzatzeko, antolatzailek ez dute baztertzen itzordua noizbait egitea Nafarroa garaia eta Gipuzkoatik hurbil, hegoaldeko jendeak erreskiago parte ardezan, lanetik lekora ondoko itzordua hortzegun hontan arratsaldeko 6:30 goiti senperen, sanoki ostatu berrian, Lizarde alde hortan. Musika festival berria izanen dute aurten Hendaian, udan zehazki, uztailaren 3-tik 5 Musikolore. Uda hasteko pentsatu dugu hitzordu musikal berri bat egitea. Hitzordu horrek ospatzen du hainitztasun kulturala. Munduko osoko musikak, mestizoa eta... Kartelburu, Kezia Jons, Anparanoia eta Mairu besteak beste. Hendaiako Oiru eta Tamara taldeak ere izanen dira. Mestizajea mundu osoko kolorez jantzi nahi duen festivala hizkuntza unibertsalaren doinuak eskainiz, sarrerak jada salgai daude. Eta ikusentzuleok, Mairurekin amaituko dugu gaurko saioa, bihar arte.